hori Eugeniak, nolako nibela, jakin hemen finalak jokatu zirela, txirritak ta basarrik jantzirik txapela, egin dezagun uija, dantzatu kordela, haien espirituek lagun gaitzatela. Aritz Mujikak irabazi zuen lehengo astean Gasteizen jokatutako kanporaketa. Donostian berriz Jon Euriak eskuratu ditu puntu gehien. Biek lortu dute beraz, hurrengo fasean zuzenean abesteko txartela. Aizetarrizko mundu, zarronen kapritxoak, itxaslabarrak itzak, artxintxarrak ditxoak, xetzeko ardura du, bertxolarien soak. Ea gaur erauz ditzaken gu guztion mintzoak, nola hitzetik mailuak, ala hitzetik bertxoak, fikzio haundiontatik, egia zatitxoak. Aritz, Manesek zurekin egoteko gogoa zuela eta elkarrekin oporretara joateko konbentzitu zintuen. 4 egun daramatzazue oporretan, eta Manes 3. liburua irakurtzen hasi da. Amesten nitun muixu ametsta igurtzi, baino oporrak hori ez du erakutsi. Lehen gutxi egoten ginen orain oso gutxi. Azala beste zerreztizut ikusi, azala beste zerreztizut ikusi. Eta azal ederra, etzazu egin duda, nik ere egin nahi nuen festa abentura, baina berehala joan naiz nire liburura. Zure argumentua azkar bukatu da, zure argumentua azkar bukatu da. Akabo argumentua, akabo patxa da, zure jarrerak joder egiten dit traba, Pragara etorri eta eskutan obaba, astea zutik hortako atera algara, astea zutik hortako atera algara. Astea zutik pozik nator atzerrira, baina lerro artean nolako diztira, nire opor idealak hauek dira tira. Nirakurtzen tazu nire ondoan begira, ni irakurtzen tazu ondoan begira. Banik ez dut ikusten horren balioa, amestenun masaje eta olioa. Tara ondoan hemen supergarfioa, idaz dezagun honen epitafioa,
idatz dezagun honen epitafioa. Etxera bueltatzea nahi zenuke enfin, ba ez ni gustora nago gaur aritz zurekin, etorri ondora liburuarekin, ta disfrutatu nire konpainiarekin, ta disfrutatu nire konpainiarekin. Diru kantitate handia eskaini dizute. Onartu egin duzu. Diru kantitate handia eskaini dizute. Onartu egin duzu. Zinegin nuen eta kantatu himnoaren abestia, oposaketak gainditu eta hain zetorren lan eztia. Orduz geroztik gaizkilei ematen diet ostia. Gure herrian hain edatua da drogaren industria. Ertzaintzan ze angustia, ertzaintzan ze angustia. Hartu ohi dugu urre gorrizko, hauts puru bezain pustia, ta biltegian ez da kabitzen atzemandako guztia. Ta biltegian ez da kabitzen atzemandako guztia. Ertzaintzak gara ta herritarrak, baino ez ditugu entzuten. Soldata kutre xamarra dugu, ea igotzen diguten. Ta langileak ez algara gu, ba gabiltza bizirauten. Bokazioa ahaztu dezaket, bizitza badut iraupen. Jauzia eman dut aurten, jauzia eman dut aurten. Drogaz ez baina nola gaur diruz, ondo ordainduko nauten. Beste aldera begiratzen guk, ikasi dugu arkauten. Beste aldera begiratzen guk, ikasten dugu arkauten. Aitzi berzu, antzerkira holtzara igo baino lehen bertxotara ere igo zinen, ez? Bai,
Gaina jende asko ez daki hori, baina ni antzerkian hasi aurretik, oholtzan aurrena bertxotan hasi nintzen. Gero naturak bere hautespen naturala intzun, eta erabakizun antzerkirako gobea nintzela, baina bai, bertxotan hasi nintzen. Egia Goierriko bertso eskolan ibili zinela, ez? Bai. Txikitan, zeure itzapen dazkez. Lehenbizi ibili ginen Zaldibiko bertso eskolan, altzo txiki eta bere pazientzia handiakin. Eta geroa, bai, Goierriko bertso eskolen parte izan ginenen, Ordeizin Barrena jauregian eitzen ginen. Oroitzapen superpolitiak ditut. Netzako bertsolaritza urtzaroa da. Herriko beste umeekin bertxotan ikastea, bertxotan jolas egitea, esperientzia pilo bat zian. Aitona gogoratzen da Sukalden, bertso liburu zahar bat zeuken Uztapidena eta horiek abesten, da orduan gero ni bertso eskolane horrekin gogatzen nintzen. Orduan da urtzaroa eta jolasa. Orain, gaur egon ja urtzarotik aparte zehar eman duzu bertsoarekin. Bertso zale handien naiz, bertsolaria ez, ja, nabarmena da naizela. Baina zalea, bai, egia da, plaza askota ezin detela jun, aktorea izan da, askotan, asteburutan tokatzen daitelako neoneire lan egitea. Baina hitzetik hortzerak nahi favore handi egiten dit, hoidan agertuti eseitzeko, bai. Eta Itziber, txapelketa jarraitzen ari zara? Bai, ez nahi bezain beste igual, baina bai nahiko gertutik eta sorpresa politiak ematen nahi naiz aurpegi berrikin, batez ere. Arritxutano gaztek ze prestatuta datozen da, ze bizkortasun dakarkien, eta aurpegi zaharrak betiko aurpegiak, liluratzen dute beti. Txapelketa nagusiko lehenengo faseko 5. saioa hemen, Donostiako Victoria Eugenian jokatu zen. Entzun ziren bertsoaldi honenen aukeraketa bat eskainiko dizugu jarraian. Onintza eta Maialen, 40 urteko bikotea zarete. Ekonomikoki oso une larria bizi duzue, eta ez dirudi etorkizun hurbilean hobera egingo duenik. Zuk onintza, hala ere, guraso izan nahi duzu. Maialenek berriz, ez du uste une egokia denik. 40 urte bete ditugu, ez gara gazte nerabe, ta egin nahiko nituzken gauzak, oraindik ere hor daude. Guraso izaten zaila gaitezen, Maialen suabe, gu ere ez gintuzten eta oraingo koplarik gabe. Gu ere ez gintuzten eta oraingo koplarik gabe. Onintza ongi uler dezaket, orain esaten duzuna, gutxi izanik ere saltoka, pasatzen nuen eguna. Baina kontutan hartu itzazu, jana eta osasuna, aur bat azteko ez dira aski gogoa eta maitasuna. Aur bat azteko ez dira aski gogoa eta maitasuna. Gure goera ez da izango idilikoa itzela, baina badakit gura ezkero ondo egingo genukela. Ekar dezagun neska ume bat, denek diote horrela, beso azpian ogi batekin jaiotzen omen direla. Beso azpian ogi batekin jaiotzen omen direla. Zuk handitu nahi zenuke beraz,
orain daukagun sendia, honintzan eri iruditzen zait, gailur gabeko mendia. Ogi batekin etortzen dela, naiz eta ez den egia, nere aurrari ez diot emango beti atzoko ogia. Nere aurrari ez diot emango beti atzoko ogia. Baina akaso bizi gintezke, kapritxo gutxitxo janda, kendezakegu arropa pixkat, kendezakegu parranda. Ta igual ondo beteko dugu, guk umearen demanda, gubion gandik zerbait kenduta, berari asko emanda. Gubion gandik zerbait kenduta, berari asko emanda. Baina emateko guk ez daukagu, ez janari ta ez diru, eta emango genizkioke, bai goxe eta bai kastigu. Bi sartzen diren lekuan hiru sartzen dira badakigu, baina ez gara bi sartzen eta ezin gara sartu hiru. Baina ez gara bi sartzen eta ezin gara sartu hiru. Zu bainat, hondartzako izoski saltzailea zara. Aste honetan, honintza, egunero etorri zaizu, ea bere 2 urteko haurrarentzat, zapore bereko goilarakadatxo bat probatzeko emango diosun esanaz. Zure umeta guzti, arrimatu jaio, urruti zaudenian naukazu lasaio. Nik beste bat eskeni, zuk lenguan naio, limoi gustua aztu egiten altzaio. Limoi gustua aztu egiten altzaio. Azten zaion edo ez dakigu tira, baina postu aurrean jartzen da begira, eta bi begietan zelako diztira, badakizu umeak olakoak dira, badakizu umeak olakoak dira. Umea biurria, izaten da sarri, baino ez altzabiltza, nahiko parregarri. Nik beti eman behar, eta beti larri, urrenguan hondartza merienda ekarri. Urrenguan hondartza merienda ekarri. Zuere tarteka nire lekuan ipini, umeak izan nahi du dena bere nini, baina jango lukena gaur nintzatekeni,
ta izoskia etzait hainbeste komeni, ta izoskia etzait hainbeste komeni. Jaten eman zaiozu, kanpuan etxean, taper batian edo, bestela eltzean. Biarrez dizut emango, naiz madaletxean, zuk irubolakoa erosi ezean. Zuk irubolakoa erosi ezean. Erosi behar bada, bani presnaukazu, sortu badizkizugu, hainbeste arazu. Orain borde samarrik agertu zarazu, guraso zarenean esango didazu, guraso zarenean esango didazu. Maialen eta Einaut, pisukideak zarete. Maialen, gaur Einauti tokatzen zitzaion afaria prestatzea. Gustatzen ez aizula badakien arren, berriro ere, patata tortilla tipularekin egin du. Patata tortilla, nolako suertea sukaldaria dugu, ona ta fuertea tipula jarri duzu, haien jaut maitea nahi alzenuen berriz, negarregitea nahi alzenuen berriz, negarregitea. Hau ez da Juan Txokoen etxera zerbizu, ila 30 eta tipularen izu. Adintxoa dakazu ta zer darabilzu, denetik jan behar da, oire zaldakizu, denetik jan behar da, oire zaldakizu. Oso lotxagabea da gure mutila eta ez da geratzen, gainera isila denetik jan behar da, bai mutila bila eta ez egunero, patata tortilla eta ez egunero, patata tortilla. Arabarrek neregan, nolako itzala prestatzen detonena, baniza bezala, euskal kulturan honek esan nahi du ala, ilargira ta hueltan, maite zaitu ala, ilargira ta hueltan, maite zaitu ala. Badakizu min egingo diola, baina pentsatzen duzuna esatea erabaki duzu. Badakizu min egingo diola, baina pentsatzen duzuna esatea erabaki duzu. Semearen urteguna, txokolata bat opari,
Amargarrena zelata esan duzteko berari hautatu ditu lekua mila jan eta edari eta azken ukituak eman gonbidapenari baina nola gurasok garen aurren aintzindari eta gezurrak bihurtzen zaizkien ezurtaragi bere 21 gonbitak begiratu ditut adi dena ondo ikastolan espalira 22 dena ondo ikastolan espalira 22 Bapatean atera zait aita helikoptero zenan hitz egitea ez alda izango aproposena eta berak argi esan dit aita nun dago problema orduan erabaki dut moztuta esatea dena ez daki nolakoa den baztertu baten kondena ta naizta min ematea den nahi nukeen azkena ulertarazi nahi diot naiz hori den nahi duena igual bihar bera dela kanpoan gelditzen dena igual bihar bera dela kanpoan gelditzen dena. Aitziber, lanean ere jarri zaituzte askotan bertxotan. Erlauntzan, Mireia Gabilandok bertxotan jarri nindun. Eta esan behar dut, sexberdinaken ere bertxotan jarri naula, Mireia Gabilando zuzendariak berak. Horri biltzen zinen ez, behatzekin atzean. Hola, bai. Na, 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 hankaluzeekin. Lehen aipatu dugu holtza ere zure etxea dela, eta hemen Vitoria Eugeniako holtzan antzerki asko egin azara. Bai. Zer da holtza zuretzako, ze sentitzen duzu igotzen zaren bakoitzan? Holtza da nire lasaigun bat. Ematen du kontraesan bat dela, baina urduri edo inkluso antxietateakin ibili nahi zen garaietan erosoen eta lasaien sentitzen nahi zen eremua holtza da. Eta momentu horretan zure buruan non dago, ze pasatzen da? Nire burua momentu horretan emanaldian egoten da guztiz, erabat, kontzentrazio iritsi zait aktore batentzat faktore oso garrantzitsua dela, ze publikoa askotan asko aldatzen da, batzutan erantzun oso beroa daukazu, beste batzutan barre pila bat, beste batzutan isiltasun handiak daude,
Orduan, horren menpe hainbeste zeoteko niretzat oso garrantzitsua da historian bertan sartzea eta hortan kontzentratzea. Badu hor bertsoarekin zerikusi pixkat horrek. Bai, eta askotan pentsatu izan dut gaina, bertsolariak ikusten ditudanean pentsatzen dut, jo, nik badakit zer kontatu behar duten, da badakit zer esan behar duten, baina hauek ez dakite sortu arte zer kantatuko duten. Eta hor, iruditzen zait, konzentrazio maila bat behar dela kristona, presioak gaine ezartzeko. Hemen, holtza honetan, irailaren hasieran agur esan zenioten Losers semanaldiari, ez da? Bai, Losers estrenatu genuen 2019an Antzokizarrean, Donostin baita, eta agur esan genion hemen Victoria Eugenian, eta antzoki honetan nahitzea sekulako oparia da. Eta nolakoa da, ia 3 urtez antzesten egon zaren pertsonaia bati agur esatea? Sensazio berezia da oso. Bai, nolabait lagun bat agurtuko bazenu bezala. Pertsonaia hori oso zurea egin dezu. Astebururo eraman dezu batetik bestera, eta ja oso ondo ezagutzen dezun pertsonai bada, oso ondo ezagutzen dezun historia bada, eta orduan ja konstiente izatea historia hori ez dezula berriz ere kontatuko, edo pertsonaia hori ez dezula berriz ere ezur haragizko bihurtuko, bada, behin esan azaltzen oso zaila den sensazio bat, baina sentitzen dut zerbait oso gardena bezala. Bai. Gauza bukatzen diren heinean, badatoz gauza berriak, ez da? Momentu honetan antzeslan berri bat ensaiatzen hasi gara, Tantaka konpainiarekin, baita ere, inoiz ez naiz egon Dublinen da izenburua. Gainontzean, pertsonai txiki batzuk atea zaizki, telesaila ezberdinetan, Espainian, eta joan etorrian nabil, Madrilik ona, eta sex berdinaken birarekin jarraitu behar dugu. Honintza, hauze duzu gaia, zahartzea. Hau duzu lehenengo puntua. Onartuko bagenu nork bere adina. Askoz ere hobeak ginake jakina, baina zahartzaroa onartu ezina, gure gizartearen gaur egungo mina. Alferrik ez da eta pasatzen denbora. Pasatzea gainera ona izango da, naizta beti eskaren gazteta kolora, sartuko ez dena joan zentzulora. Eder senti gaitezke adin guztietan. Hori pentsatzen dugu guztiok gaztetan, baina edertasunik baldazimurretan, igual adibide bat neu nauzue bertan. Jone, hauze duzu gaia, indarkeria matxista. Beldurrez bizitzea ez da naturala. Ta ala dela inork pentsatu du ala. Etxera iritsi nahi azkar berehala, norbaiten gandik ies bageunde bezala. Ziztadak izan dira jaietan aipagai, baina zer sartu duten askok galdera ai.
Ta sinistu ezinak maiz airean darrai, noizbait izango algara hau onartzeko gai. Irmo erantzun dugu erasoen kontra. Tala ere Madrildik beste behin porrota, eraikin handi baten zenbat ar horroka, antza jendeari etzaio behar beste inporta. Donostiako saioaren irabazlea, 706 punturekin, Jone Uria Albizuri. Zorionak, Jone. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, pozik egia esan, irabaztea bazen helburua eta ez irabaztea batik bakarrik, gero ere irunera tokatzen delako, eta ja bakoitzako dauzka bere kalkuloak eta kabalak eginda, eta nahi nuen ara joatea, eta gainera irabazita, pozik eta gustora bai. Saioan zartzen modu egon zara? Ondo, nahiko lasai egon naiz egia esan, momentu baten beldurra eta dena igual plazako jarrera gehiegi esoten eukan, edo azeleratu egi esotenen bilen hasierako ofiziotan, baina uste dut gero asmatu dudala apur bat frenatzen, eta gustora eta lasai ibili naiz bai. Jonez, ariketetan ibilizara gusturen? Beitu, beste saio batzutan esango nizuke bat ala beste, baina gaur orokorrean uste dut igual denetan gelditu naizela gustora bertsoren batekin konkretuki, gehienetan ere bai, baina ez bereziki batean, ezagit. Esango nuke denean eukidu dela bertsoren bat gogoan geratuko zaidana edo gustora geldituko naizena, baina igual ez ariketa oso bera. Eta holtzatik nolako giroa somatu duzu? Ona, egia da arraroa dela edo ez gaudela ohituta, frontoietan kantatzera ohituta, honelako areto mota baten kantatzera, eta beldur hori banekarren, ia jendea akomodatu egia egongo esate zen, baina ez nik uste dut giro oso beroa egon dela, jende oso bero egon dela hasieratik, guk ere talde giro ona geneukan eta oso gustora. Holtzan bertan nola ikusi dituzu zure kideak? Oso ondo egia esan, egia da atzetik beti ez dela dena eta behar bezala entzuten, baina desente entzun dudala esango nuke eta entzun dudana ona iruditu zait, ikusten dituen kideak asmatzen ere ofiziotan eta beste puntu erantzunetan, eta horrek ere beti ematen dizula zaitasun bat, taldea ondoari bada, zu ere talde horretan bertan ondoari zaren seinale, eta nik uste dut gero puntuek ere islatu dutela, hori ez, saioa orokorrean ondo joan dela. Zorionak beste behin eta ongi ospatu. Eskerrik asko. Badakizu min egingo diola, baina pentsatzen duzuna esatea erabaki duzu. Denbora ez da joaten, sarritan nahi bezain geldo, nork non bukatuko duen, sarri ezin da espero. Gaztetan ibiltzen ginen, anta hemen juergan bero, gazte garaian hori da, gauza normalena edo. Baina 30 urte badauzkagu honezkero, eta berak segitzen du garai baten bezain ero. Lehen ona ara genbiltzan dena juerga dale fuego. Lehen asteburu erozen baina orain egunero.
Garai baten soilik zena, dibertsioko formula. Gara zirentzat orain da, eguneko pelikula. Askok bizkarrera zenbat, kritikata zenbat burla, baina daukana zera da, adikzio bat mardula. Gauean espiza dena, goizez resaka pilula, aldatu beharko luke, behingoan bere brujula. Ala esan diot hartuz, ahots goxo ta ahula. Ez alzara konturatzen arazo bat daukazula. Beñat, biloba eta Eñaut aitona zarete. Beñat, Eñaut duela urte batzuk alargundu zen. Gaur eskatu dizu bikotekidea bilatzeko aplikazio batean profila sortzen laguntzeko. Ontaz hitz egin dugu, tarteka, ta orain etorri zera, irrikaz beteta. Nik sortu sornezake eta eman buelta, baino ekarriko dizu ziur desoreka. WhatsAppak erantzuten ez dakizu eta. Naizta teknologia ni ez nabarmendu, daukadan akatxori nahi nuke zuzendu. Nola baitean beldur oiek danak kendu, ligoteo kontuan zentretenimendu, zui balio bazizun latz funtzionatzen du. Oso politia enaiz, atxonan antzera, kalabazakin sarri, joana etxera. Baino enuen uste, ontara eltzera, ligatuz ibili nahi, aurrera atzera, baino nola izatezan goatze altzera. Naiz kimikari gabe ez asko zurrundu, oraindik gogoz ez naiz gehiegi urrundu. Ta ez ditut nahi ametsak alperrik lurrundu, denbo gutxi daukat ja laster agur mundu, atxonak behar duta mesedez lagundu.
dagokionak eskatuta, ondotik horrela, jakizu saiakera bat izango dela. Tinder jarriko dizut, nahi dezun bezela, ta iruditzen bazaizu, Kristoren pastela. First datesera joan, zintezke bestela. Ez hori ikusiko nau osoik familiak, nik eskutuan bildu nahi ditut liliak. Bukaera izan dezan ere vigiliak, berriz ere sentitu nik kilikiliak. Hemen guztitakuak baitira filia. Aitziber, zurekin nagoen eta ezinezkoa umorea ez aipatzea. Zer da zuretzako umorea? Bizitza filosofi bat, ia. Nire lanbidea da, nire ofizioa da, afizioare bai, eta bizitza ulertzeko modu bat. Umorea irutzea sendagarria dela neurri askotan eta neurri oso garrantzitsutan gaina eta beti erabiltzen duten zerbait da. Egia da, emakumeak ari zaretela, ari garela, leku hartzen ere umorea, baina bada oraindik ez emakumeen umorea ulertzen ez dut, esaten duenik ere. Bai, ez gaituztelako gu garen bezala ulertu nahi. Umorea eta kultura edo artea oro har bada gizartearen ispilu bat, ez? Eta ispilu hortan emakumeok beti ikusi nahi gaituzte zuzen, dotore, polit, gazte, eta inoiz ez irreverente. Orduan, umoreak hori hartzen duen bere gain, jende asko da gustatzen ez zaiona eta deseroso sentitzen dana, ze hori gero gizartean islatzen da. Eta zure nahietako bat bada horri indarra jartzea? Bai, nahietako bat eta beharretako bat, baina asko haserretzen hau zerbait da, ez? Gure lekua hartzen uzten ez digutenean, baina askotan ulertzen da paternalismo hortatik edo kondescendentzia hortatik, utziko dizuegu zuen lekua. Zuk ez jazu ezer utzi behar, nire lekua hor dago, eta nik hartuko dut, baina ez da zuk utzi behar diazun zerbait. Zuk umore hainbat lekutan landu duzu, eta azkeneko espazio ikusgarriena edo barre librea telesaia izan da. Telebistan ikusi ditugu urtetan zehar, funtzioa, txiskola, guazemak bezalako programak ez asko eragin dutela. Hemen umorearekin eta azkena barre librea. Bai, gaina bakoitzak umore oso konkretu bat sortu do, eta umore mota guztiak iruditu zaizkit oso beharrezkoak euskal umore gintzarako, adibidez. Barre librearekin sortu nahi izan genuen, umorea antzako espazio bat, ez bakarrik umorea itxeko, baizik eta guk adirazin egin itxuen mezu horiek danak ikusgarri itxeko. Beti esan izan dut, telebistan indeten proiektorik pertsonalena eta usartena izan da, dudari gabe. Eta jendeak oraindik ere galdetzen du itzuliko dena, ez? Oraindik bai, urte bete eta piko pasada, eta oraindik jendea galdezka egira ez bakarrik kalean, sare sozialetan ere, noizko barre librea bueltan. Eta egia esan, egun hauetan sortzaileok da gabiltza galdezka, eta zer da, bueltatuko bagina, igual betiko ingenun despedida fake bat litzateke, baina bueltatuko bagina zer gertatuko litzateke, baina ez dakik gorra, airean dagoen zerbait da.
Alaia Martin, Joanes Ilarregi, Nera Ibarzabal, Aritz Mujika eta Jon Euriak eskuratu dute urrengo fasean zuzenean abesteko txartela. Lizarrako kanporaketa jokatuta, jakingo dugu zein diren puntuazio bidez aurrera egingo duten beste 13 bertsolariak. Niri bai kartzelaite etxejatela astun, pixkat gainera ez, gure baldima jako numaitetik kendu daukon pixu eta sama hori, kendu biko jakola berba hori. Gero, naiz eta ofizialki kenduko jakon ez dut uste. Nik uste dut bersolarik han naiz eta disimuloan hizketan egon lagunakin bakarrik handagola. Ziki isila irudikatzen dut, suposatzen dela izango dela. Eta, bai, taldean atera eta baina pixazut bakoitza bere buruarekin gelitzen dela bagnean eta gutxi gehiago. Bai, kurioso izaten da ordena, ezta? Osea, ordena oso nabarmen egoten da hor. Osea, urrengo doana ja aizleu moduen egiten da, ez? Azkena bazara ikusten duzu zelan, ostra, urrengo gau da. 2009 izango zen, gure kartzela izan zen, iparraldean zen saioa etxe bateko sala, mai borobil bat eta bersolari guztiak bueltan. Eta hori tortura bat izan zen. Hor goian ibili nahi balin bada, eta hor daude, bersoak harrigarriak bakarkako gaietan egiten dute. Eta gaur egun bakarkako gaietan asko egin behar da. Erortzen bazara eta erortzeko arrisku gehiago izaten du neurri luzeagoa direlako eta ez, poto egiteko arriskua edo, lapraste egiteko arriskua, ez? Kartzela bada ariketa berezi bat ikusteko gai berdinarekin nondik jotzen duten bertsolari ezberdinek eta hor bai azaleratu dezakezula benetan zure bertsokera eta zure ideiak, orduan oso berezia da eta oso zaila, baita. Nire egia da kartzelakoak askotan autostara pereza. Segun zeinenak, bakarkako salienaz, segun ze bertsolari eta segun ze egon daukon. Atxe, kaixo! Ze ondotzu hemen? Atxe! Ui, enaiz denteatu, ez zinela, zaitzez ezagutu. Bueno, normala da, ez pelukerira. Joan naiz, adizu Victoria Eugeniara, dotore etorri behartzen, gainera farsaldaketarako ere nik usten dut, luk aldaketa bat, merezi nuela. Osan da. Bai, eskerrik asko. Zer modu saioa? Bueno, ikaragarria izan da, 10ko txikian, Agur Sagar Beltzarana, Xabier Ramuritzaren, doinua, hasi direnean, eta ofizioan big segideta, nila, zea malko darizkiola, hasi naiz oso unkituta nengoen. Doinua ez da Agur Sagar Beltzaran, da Agur Sagar Beltzeran. Beltzeran da doinua. Bueno, baina Muritzarena da, ez da? Bai, hori bai. Bueno, bai esan nahi dut. Ikusi zu, por cierto, hortxe bideo bat horretatzen jogur bal janda, mila aldiz gutxienez ikusi dut. Dana nin, behin da berriz, eta, bueno, ez dizut esango nola bukatzen dan, Ez dut ikusi. Ez ikusi? Bueno, bidaliko izut zula, zaita, baina urdurira, hola, gaur ez detela lorik egingo. Baina, bihar azkeneko kanporaketa, puntuaketa, hortxe, batzuk ia, txapelketatik kanpo, eta beste batzuk txapelketaren trenean, txak, hor jarraituko dute. Sintonia bezala, txak. Bai, hoixe, sintonia zutari gaudena, Eta, bueno, hainbeste izozki eta patata tortillarekin eta gozetu egin naiz, beraz? Saioan aipatu direnekin. Bai, hori da. Eta banoa, badakizu nora? Nora? Maria Kristinera. Igual plato kombinatu bat edo aterako diate. Maria Kristina, Bai, badakizu, orain perez ematen di bihar Lizarra joan eta Lizarrako kanpinera joatea. Badakizu, kilometroak denbora berandu da. Eta ni banoa Maria Kristinera, hile korte hau, badakizu, aprobetxatu egin berdata. Bueno, atxe, adio, venga, agur. Azken 3 astean nahiko komentario ikusi da. Honen bete lana eskas, hau ez dabil itxusi ba. Bertso denen letra txiki kakotxak eta kursiba. Nork hanka sartuko ote, nork emango esklusiba. Gu erdi geure borrero eta gu erdi suizida. Gure autoestimen dantza eta zuen ikusmira.
ongi etorri berriro, txapelketa nagusira. Ongi etorri berriro, txapelketa nagusira.